Orokorra nik esango nuke oso lan polita dela, tarteka gogorra, tarteka batzutan esaten dute pixka baten montaña rusa baten egotea modukoa dela. Ni aurretik Europa mailan beste hainbat telebista kate zuzentzen egon naiz, Europa mailan eta baita ekialde hurbilan, baina karo, orain nire aberriko telebista zuzentzen ari naiz. Eta nik beti izan dut, horrela ikasi nuelako nire aurreko lanean, ikusentzunezkoak egiten ditugun enpresok gure edukien bitartez lortu dezakegula gizarte hobe bat eraikitzea, ez? Eta argi dago, ni euskaldun bezala eta abertzale bezala, gizarte bat hobetzekotan euskal gizartea hobetu nahiko nukeela. Orduan, orokorrean oso balorazio positiboa egiten dut. EITB-ren zuzendaritza honek 3 urte bete ditu karguan, eta egia da lanean duela 3 urte eta piku hasi ginen arren, fruituak orain ari garela ikusten. Lehenengo lana estrategia berri bat eraikitzea da, ez? Orduan, Euskal Irrati Telebistaren goi mailako zuzendaritzak lehenengo 6 hilabeteak esango nukenik pasa genituen EITB 2030 izena jarri genion estrategia ibilbidea lantzen, eta hor, 12 ataletan banatzen da, nire ardurapean dagoena etorkizuneko telebista da. Ni natorren lekutik etorrita, Discoveryn garrantzi handia emate zaio edukiari eta audientziari, baina baita markari ere. Orduan, nire ikuspuntutik fokoetako bat Euskal Telebistaren marka eraberritzen eta eguneratzen pasatu genuen, ez? Horti dator, duela 2 urte egin genuen irudi aldaketa, logo guztiak aldatu ditugu, kontinuidade guztia aldatu dugu, eta argi agertu da, ikuslearen ikuspuntutik Euskal Telebista marka moduan orain modernoagoa dela. Beste alde batetik, niretzat, pertsonalki, baina baita Euskal Irrati Telebistaren ikuspuntutik ere oso garrantzitsua da egiten ditugun edukien bitartez Euskal gizarteari zerbitzu publikoa ematea. Niretzat ezinbestekoa da urtean gutxienez 2 eduki izatea, albada gehiago, baina gizarteari argi eta garbi zerbitzu publikoa ematen diona, ez? Duela 2 urte abia puntuarekin hasi ginen ETB baten eta Necesito ayudarekin ETB-bin, 2 jaso dituzte sariak. Oraingo honetan Generación Porno egin genuen, pasaden udazkenean, irabazi arte ere ETB bateko fikzioa kategoria horretan sartzen da, naiz eta fikzioa izan arren eta entretenimentutik egina balore positiboak bultzatzen dituelako, adiskidetasuna, gurasoei errespetua, sexo berdintasuna, kirolean berdintasuna. Orduan, hori ere bada guretzat lan ildo oso garrantzitsu bat. Beste alde batetik, audientziare badago, ezta? Beti esaten da nazioarte mailan edukiak telebistan jartzen direla inglesezko 4 R horietako batengatik, ez? Ratings, audientzia, repercussion, marka eraikitzea, revenue, publizidadea eta reputation. Kalean marka horri buruz ondo hitz egitea, ez? Eta zentzu horretan, guk lan asko egin dugu, eta audientzialetik ere kontuan hartuta, ikusentzunezkoen mundua eta batez ere telebista tradizionalen munduak indar asko galdu duela, batez ere gazteak pixka bat urrundu egin direlako telebista tradizionaletik, Euskal Telebistaren 2 kate garrantzitsuenak, ETB bat eta ETB bi, momentu honetan iaz baino indartsuago dago. ETB bat 5% gorago eta ETB bi 2% gorago. Gure kompetentzian, adibidez Telecinco eta Antena 3 gu baino askoz diru gehiago ukita, batak 6% eta besteak 7% bera egin dutenean, ez? Orduan, zentzu horretan, audientzia gora doa, marka indartzen doa, gure aldetik oso garrantzitsua den lehen aipatu bezala zerbitzu publikoa egiten ari gabiltza. Orduan, fokoa leku askotan daukagu, egia da dena batera ondo ezin dela egin, baina, pixkanaka inglesek esaten duten bezala step by step, eta atzera begiratzen dugunean, nik uste dut gure bidean aurrera goazela. Batzutan, ez gu nahiko genuken bezain azkar, baina, aurrera hori da garrantzitsuena. Ni oso zalea naiz nazioarteko foroetara joatearena, kongresuetara, hitzaldietara eta nazioarteko foroetara. Eta badago hitzaldi bat niretzat mundu mailan garrantzitsuenetakoa, London Content deitzen dena, urtero ospatzen da urte amaieran. Eta duela 2 urte joan ginenean, 2022an, mundu mailako player garrantzitsuenek, Foxeko presidentea, BBCko estrategia burua eta antzeko beste izen oso potenteek
euren estrategiak kontatzerako orduan esate zuten hoien artean bazela gazteak euren unibertsora erakartzea. Hori ere bazegoen gure roadmapean, gazteak euskararen unibertsora erakartzea, hainbat saiak eragin genituen, batzuk atera ziren, baina gehienak ez, eta azkenengo London Content konferentziara joan ginenean, iazko abenduan, duela 2 urte gazteak euren unibertsora ekartzeko estrategiak lantzen ari zirela esan zuten hoiek, esan zuten amore emate zutela. Ikusi dutela, egiten dutena egin arren, telebistia tradizionalera gazteak ez dituztela erakarriko. Eta orduan, hasi zirela implementatzen eurek dual strategy deitzen diotena, bi estrategia osagarriak, baina ezberdinak, bat telebista tradizional linealerako eta beste bat plataformetarako. Eta guk ere, azkenean ondorio berdinera heldu gara, eta horri erantzuteko audiovisual digital izeneko estrategia garatu genuen, eta hortik atera dira lehenengo primeran, iaz irailean abian jarri genuena, Makusi orain abian jarri berri duguna, orain eta ondoren urte amaieran jarriko dugun guau. Emaitzak momentuz positiboak dira eta itxaropena ematen digute, eta erabiltzaileak gora joatea ez ezik, edukien kontsumoa ere oso osasuntsu dabil, eta gainera udazkenera begira oso eduki potentea dauzkagu estreinatzeko prest edo orain produkzioan, beraz halere esan beharra dago gazteak, eta gazteak ez hau gaizki hartu, ikusentzunezkoei dagokienean ez direla batere fidelak, eta asko borrokatu beharra dagoela gazteak erakartzeko. Hori hona da, derrigortzen gaituelako egunero hobeagoak izaten eta estrategia berriak asmatzen, baina ez da erresa. Baina ez da erresa guretzat eta ez da erresa beste inorentzat. Orduan, guk alegina jarraitzen dugu. BBC-rekin orokorrean oso harreman ona daukagu, Eskoziako BBC-rekin bikaina esate baterako, eta elkarri asko laguntzen diogu, gehiago eurak guk eura baino, baina oso harreman ona dago, eta saiatzen gara elkarregandik ikasten. Eurek adibidez primeranen fenomenoan oso interesatuta daude, eta duela 3 aste egon nintzen euren goi mailako zuzendaritzan proiektuaren berri ematen, eta ze zailtasun topatu ditugun, eta zeintzuk izan diren emaitzak, eta hoien artean eurek kontatu ziguten eurek egin zuten proiektu baten berri, non tokiko komunikabideekin akordio bat egin zuten, euren ustea delako BBC-k ikuspuntu bat eman dezakela orokorragoa, baina BBC ez dela gai tokiko detaileak euren ikusle eta entzulei emateko, eta hori adibidez tokiko komunikabideek egiten dutela oso ondo. Orduan, bata eta bestea batera jarrita, konpetentzia baino osagarriak direla, eta azkenean hor irabazten ateratzen duena ikusle edo entzulea dela. Neri hori oso inteligentea iruditzen zait, eta ona gonbidatu genituen, 3 egun pasa zituzten hemen euren proiektuaren berri emanaz, eta tokiko edabideen elkartea ere gonbidatu genuen. Eta euren laguntzarekin, BBC-ren laguntzarekin, lortu genuen euren proiektuaren lehenengo fasea gurera ekartzea, Saretzen izena eman genion, duela uste 2 urte jarri genuela abian, eta aurrera jarraitzen dugu, eta espero genuen bezala, proiektu horrek ez dio kalte egin ez EITB-ri, ez tokiko komunikabidei. Elkarlan horrek mesede egin dio ikusleari. Halere, esan behar daukat hori ez dela izan gure arteko elkarlan bakarra. Saretzen dago, korrika ere badago, elkarlanen egiten dugu EITB-ek eta tokikomek, eta horrelako adibide gehiago badaude, eta guretzat adibide gehiago aztertzeko eta aukera gehiago aztertzeko prest. Guretzat argi dagoelako hau ez dela win-win bat, baizik eta win-win-win bat. Hirukoitza irabazten dugulako guk EITB-en, irabazten duelako gure partner den tokiko komunikabideak, eta batez ere irabazten duelako ikusleak edo entzuleak. Agian guk telebista publikoetatik gure marka erakargarriago egin beharko genukeela, ziurazki bai, eta orain sortzearen arrazoia hori da. Gazteengana hurbiltzea, eta pixka bat toki bat egitea hor, gazteek informatzerako orduan sare sozialetara edo TikTokera joan beharrean esateko Euskal Irrati Telebistara joango naiz, orainera joango naiz. Saiatzen gara euren hizkuntzan komunikatzen eta albisteak eurak kontsumitu nahi dituzten eran ematen. Baina zerbait egin beharra dagoela nik uste dut, baietz, ze egia da generazio batek ikusi duela diktadura zer dan,
ikusi duela beste desgrazia edo tristura batzuk bizi izan ditugu gaur egungo gazteek bizi izan ez dituztenak. Eta beldurgarria da. Zerbait egin behar da, zer ez dakit. Baina guk Euskal Irrati telebistatik saiatuko gara zerbait egiten. Baina ez dut uste gure lana dela, bakarrik uste dut guztiona dela. 20-30 estrategia erekitzea gogorra izan zen, ze hemendik hilabetera ze gertatuko den ez dakigu, beraz asmatzen saiatu baino desio bat eskatuko dut. Nahiko nuke heltzea puntu bat, Euskal Irrati telebista euskarazkoa dena bakarrik, euskal gizarte osoa euskalduna delako. Eta egiten ditugun lehen aipatutako zerbitzu publiko helburu bezala duten edukiak askoz gehiago izatea, ez daukagulako Euskal Telebistatik aukeratu beharrik zerbitzu publikoa egin edo audientzia egin. Azken finean eskatzen ari naizena da gizarte euskaldunago bat eta hobeago bat. Hori izango litzake nire desioa. Horrelakoa izango den? Fingers crossed, ingelesek esaten duten bezala.